Genealogia familia antzerki egingo dugu. Una solaran aitona izango da. Una zubia rain berriz amona. Eta Michael aita izango da. Azkenik, Inar, Indan, Garaz eta nin neu umeak izango gara. Espero dugu gustatzea. Ze, oinere makinetan, bueno, ni banoa. Gero aitona eta amona etorriko dira, bale? Aio! Hola. Hey, yo apoyo cos. Se, oña hay tableta din. Un cale, hago un lío no hay teujo las tecas. Ay, venga, un. Azkenik, bideo jokara gutxiko jolastu ziren eta gehiago kalean ibili zituzten.